Orokorkeriaz betetako akordio baten aurrean gaude, edukiez utza den akordio bat, akordio decepcionantea eta atzerakoia. Argi eta garbi geratu da akordio honen bidez, akordio hau alderdi bien interesei erantzutera datorrela, interes eta premiei, eta astu egiten dituela, ba, benetan, Euskal Herriak eta herritarrek dituzte beharrak, ez? Ikustea besterik ez dago herritarrok zein egoera gogorrean bizi garen, eta hauek, ba, musin egiten die, eta errespeto falta ikaragarria egiten die herritarrei, eta nahiago dute, ba, beraien zilborrera begira jarraitzea. Eta horren aurrean, ba, garbi dago guztiok batera indarrak batu beharko ditugula, ba, demokraziaren eta burujabetzaren alde bidea egiteko, eragile sozial, sindikal eta guztiok elkarrekin. Azkenean, ba, krisiari irtenbide bat, benetako irtenbidea bilatu ahal izateko.